Ongi etorri Etxegorria podcastaren 7. atalera, hemen gaude berriro, elkarrekin, ostia, norroi falta da, ez? Bai, uste dute azalpen... Zuek esarete aurkezleak? Begira, azalpen bat zor diegu gure ikusle eta entzulei. Kontua da, gure aurkezleek urtebeteko kontratua zutela. Eta badakizue, urtebete berri dugu eta valorazio bat egin ostean lantaldean, erabaki dugu ez berritzea. Bai, orain dauden lanbideko hilaran, ez? Bai. Jo, nik uste nuen ez zutela kontraturik. Bueno, a ver, kontratua... Zeo zer esateagatik. Kontratua, bai. Orduan, karo, ginen baloratzen da, esan, joder, ondo gaizki nola indute, eta itxura denez, ez berritzera baki dugu. Eta, bueno, hemen gaituzue. Osea, gaurko podcasta... A ver, a ver zer gertatzen dere hemen. Baina. Hombre. Ez egin kasuri, kontratua luzatu dugu. Sorpresa! Zorionak. Renovamos la plantilla. Hori da. Urtebete eta gero, hemen gaude berriro, 7. atalarekin. Eta normalean, 10 urte biok izaten gara aurkezleak, baina, zuek benetan azalpen bat zor diguzue, eta are gehiago entzulei. Zuek izan zinetelako proiektu honen sortzaileak, ez? Eta guk ematen dugu mena aurpegia, hasi. Venga, nola hasiko da. Venga, Iñigo. Bueno, aurkeztuko gara lehenengo, porque ez dakit ez da nortzu garen. Ni urro naiz, gaurkoan serioski. Txaguko komunitatesareko kidea, beste bi hauek bezala, nire gote bera inburu aurkeztu ere. Bueno, eta Nia Maiur. Eta nahi Iñigo. Bai. Eta azkenean hau dator, esan dugun komunitate sare horretako hausnarketa bezala, ez? Zergatik eta zertarako, ikusten genuen auzoan behar desberdinak zeudela, eta kasu honetan ikusten genuen auzoko adin, interesgune eta pertsona desberdinen artean, erlazionatzeko itura gutxi geneukala, eta espazio gutxi genituela. Orduan, interes desberdin horiek elkartzeko gune bezala, esan genuen zergatik ez sare sozialak eta kasu honetan ere YouTube eta horrelako espazioak elkar ezagutu eta horrela ere espazio eman komun hori sortzeko asmoz, ez? Bai, hori da, eta hortik atera zen ideia irratsaio podcast, orain podcastak eramaten dira, irratsaio bat da, edo ezakigu ondo zer den, baina hortik atera zen ideia, ez? Eta esan dugun bezala beti izan da, auzoan parte hartzen duten, edo auzoan bizitza egiten duten, pertsonaia kide gertaera ezberdinen saioak egin izan ditugu, eta, hau berezia izaten ari da, ze gu geu gara protagonistak ez, igual ere, kamara atzean gauden horiek, eta, nola ez, zuek ere. Eta hori, ez? Hortik, bapatean, mikro batzuk, kamara bat, banderola bat, bapatean. Bai, hori, zer gehiago. Hasi ginen apur bat urroren fuma bati esker, edo baten erruz, ez dakit. Eta... nik behintzat ez nuen espero urtebete irautea. Ez genuen esperantzan dirik, baina momentuz oso ondo. Bai, nik uste dut ulertu behar dela gure lantalde hau, lantalde tekniko hau, ez daukala idearik ere, halako gauzak egiteaz. Elkartu ginen da esan genuen, que guapo, egingo dugu, badakigu egiten? Ez. Eta badakigu nork hitz egingo duen, eta ez. Baina, apur bat nik uste dut pentsatzen eta buelta bat ematen esan genuen interesgarria izan zitekela, eta kasualidades, egun batean, kalean topatu genituen amalurretak ioba, así de refilón, eta zen ginen, uepa! Eldu gintuzten belarrietatik eta ekatu gintuzten ana, basikamente. Hori da, bai. Uste dut, entzuleak nabaritu dutela, ez garela profesionalak kontu honetan. Eta oso serioak ere ez. Eta hori, baina, hori zergatik gu, zergatik 10 urte biok. Kiobak oso ondo eta asko hitz egiten duelako. Zuk ere, tia. Malurrek, pues... Oso ondo eta eta oso gutxi. Ez, guk argen neukan guk ez genuela izan nahi, ez? Hori zen premisetako bat, ez. Guk ez genuela izan nahi baino gehiago, nork entzungo gaitu gu, quiero decir. Bai, ez, eta gu baino, ezakit, pertsona egokiagoak zeudela hau egiteko. Pertsona erreferenteak, auzoan,
arlo ezberdinetan, oso ezagunak, kasi influencerrak gauzoan. Bai, tú, hauek gero kaletik doaz, venga, agur, venga, que ya, luego nos vemos, sí, cariño, ¿qué tal? Eta horrelakoak bai, tenga, behan. Hori, bueno, esan barko da norden las relaciones públicas. Bueno, zu ere, tia, zu ere, amalurrere joaten da. Bueno, bai, cariño esaten. agur. Bueno, cariño igual ez, baina... Nik egia da ipatu nahi nuela hemen, azken aldian badagoela podcasteko beste kide bat, garrantzi hartzen ari dena sare sozialetan eta, baina, bueno, momentuz, ez duena... Ez du aurpegirik eman nahi, baina, bueno. Ez du aurpegia ematen irratsaio honetan. Edo beste leku bat. Hasieran uste nuen Inigo eta zaila. Nik oraindik ez egin dortaz ari zaretzen. Bueno, Inigo da gure sare sozialetako arduraduna, ez? Hori da bere funtzio nagusian ikuste asko betu dugula Instagramen. iVoxen ere, iVoxen ondo gabiltza. Bai, iVoxen publiko oso zehatza daukagu, 2 pertsona. Entzuten gaituzte beti... Inigoren ama eta aurrena. Ez, nire amak ez dauka iVoxik oraindik. Igual izan naiz ni. Bai, bat eta bestea. Eta bestean ni uste dut. Baina, bueno. Ez, baina YouTubeen igotzen ari gara, ez? Nahikotxo. Arrakasta izaten ari gara urte bete eta gero. Bai. Baina, bueno, hori esen ez da ere gure helburua, ez? Arrakasta izatea. Osa, hori nik uste dut hasiera batetik ja argi geneukala, gure helburua ez zela hainbat, osa, jende askoren gana heltzea, baizik eta jende konkretu baten gana, auzoa saretzea, auzoko jendea ezagutzera ematera, ez? Eta hori adibidez lortzen ari gara, ez? Eta guk ere jende hori eta ekimen horiek ezagutzea, ez? Uste dut, hau bai dela espazio bat edo elkargune bat, jende eta proiektu ezberdina batu dezakeena, eta hori, ez dakit, adibide bezala, Kio eta biok elkar ezagutu dugu, ez dakit nire kasuan indartxurekiko harremana igual estutu egin da, edo ez dakit, ezagutu dugu, pues... Edo Paul Urquijo, pertsonalki ere zenula ezagutzen. Osa, bai, nik uste dut ez, gure arrakasta termino kuantitatiboetan baino gehiago kualitatiboetan neurtzen dugula, ez? Auzoan zenolako harremanak, zenolako saretzea sortzen goazen, eta azkenean pausuz pauso nik uste dut ere iraunkortasun horrek ematen digula erreferentzialtasun bat, ez? Esaten duguna, kokatuta auzotik eta auzoarentzako egiten ari garen saio bat dela, eta auzoko jende desberdinarekin harreman du ezagutzera eman, eta gero beraien artean ezagutzeko aukera hori ere zabaltzen ari garela, nik uste dut ere bere funtzioa eta bere helburua betetzen ari garela poliki-poliki, ez? Eta hemen jarraitzaren arrazoi nagusitako bat da, helburu horiek betetzen ikusten ari garela eta jarraitzeko asmo horrekin dela, ez? Eta hilabetean behin grabatzen dugula, osea, hilabetean behin grabatzen dugu eta pilo bat kostatzen zaigu elkartzea, norbait topatzea, antolatzea, imaginatu, astean behin, eta gero edizioa, grabatzea, igotzea, baina, bueno, con la calma. Nik uste dut gure artean antolatzea saia dela, azkenean pertsona bastante gara, aunque no lo parezca, eta ditugu agenda batzuk que parece esto que somos el papa, pero nik uste dut dena den azkenengo hilabeteetan eta azkenengo saioetan gure funtzionamendua eraginkortzen ari garela bastante. Eta horrela jarraituta nik uste dut ere gauzak errezago eta gustorago egiteko aukera izango dugula, ez? Batzutan ere, ez duzunan ulertzen nola egiten den gauza bat, edo ez dakizunan nola egiten den, eta kostatzen zaizunean, gero hori aurrera eramatea ere zailago da, ez? Baina nik uste dut orain badaukagula dinamika bat, gure artean ere lanak nahiko banatuta ditugula, Inigorenak kenduta, eta orduan gauzako betzen goazela poliki-poliki horre, ez? Baina kontratuaren berrikuntza hori, habría que revisar, Eta hori, adibidez, nola ikusten duzue, zelan aldatu den, lehenengo kapitulutik, lehenengo kapitulua izan zen indartsuko jabeekin, ez? Nahiko buma izan zuela, gainera, hori, indartsuko bezeroek ia lanak ikusi zuten, eta, hori, zer gertatu zen lehenengo kapitulo horretan? Nik uste bastante aldatu dela, adibidez, lehenengo kapituloa berriro grabatu behar izan genuen, eta azken kapituloa Primizia. Ere bai, berriro grabatu behar izan dugu. Orduan nik uste alde horretatik bastante aldatu dela, bai.
Borobil kontu bat ari da gertatzen, ez literatura. Zirkulo bezala. vicioso. Osea, egia da, irakaspenak asko izan direla. Osea, eta izaten ari direla, ez? Bai, teknikoak, bai, pues nola jokatu gure gonbidatuekin, nola planteatu ezakit gidoiak, edo nola planteatu galderak, osea, gure parte hartzea ere aldatzen ari dela pila bat, eta hori kontu teknikoetan aurreratu dugu, ez? Inbertsio txikiak egin ditugu, nos mikros, de puta madre, eta hori, baina ustut, lortze, osea, ez, evoluzioa izan dela ere, ba, bueno, zer gertatu zen lehenengo atal horretan, ba, bueno, jende guztia zegoen hain urduri, eta izan zen, como, ezakit, ez, pues, artifiziala, neurri batean, eta gero, bigarren saiakera bat egin zen, eta uste dut, lehenengo atala izateko oso ondo atera zela, eta oso sortu zela ere, pues, giro bat, ba, bueno, gero hortik irakaspen batzuk atera direna, ez, nola sentiarazi gonbidatuak, nola planteatu gidoiak, nola parte hartu guk ere gehiago, gure iritzietan. Bueno, uste dut irakaspenak izaten ari direla, eta oraindik ere, pues hori, azkenengo atala edo azken aurrekoa da, ezak zer, berriro grabatu errezak eron txak, bueno, no pasa nada da. Baina, bueno, Bai, irakaspenak badaudela. Gure aldetik ere ez, nabaritu da, naiz eta papera izaten jarraitzen dugun hemen aurrean, nabaritu da nola hasiera batean dana izan behar genuen dana prestatuta, ez dakiz jarraitu behar genuen gidoi bat tal, eta orain, ba, bueno, ba, esain beste, ez? Aber, gonbidatuaren arabera ere, hori argita... Orain bertsolaritza puroa. Eta nik uste ere hasierako formatua zela, como galdera erantzuna denbora guztian, eta batzutan zela inkluso kortantea, eta orain da elkarrizketa bat, pues hori, ez dela hain gidoitua dena de galdera bat, erantzun bat, baizik eta elkarrizketa bat bi pertsonen artean. Eta horrek ere funtzionatzen duela hobeto. Eta nik uste elkarrizketatuak ere espazio seguroago batean daudela. Bai, nik uste dut, osea, arlo guztietan nabaritu dela, ez? Eta bereziki nik uste dut elkarrizketatzaileen kasuan esaten duzuna, ez? Ez bakarrik ez duzuela hain prestatuta izan behar, ze nik uste dut bereziki ardura hartzen duzuela gehienetan, eta oso ondo prestatuta eramaten duzuela, baizik eta prestatutako hori nola baliatzen duzuen, ez? Da, informazioa jaso, gaiak izan, bata bestea, baina ez duzue superkarratuak izan behar, ez? Edo ez duzue hori egiten ja, baizik eta gero joaten zareta apur bat egoeraren arabera moldatzen eta nik uste dut Iñigok esaten duen erosotasun hori ere errasten elkarrizketatuekiko, ez? Eta hori nabaritzen da gero elkarrizketak aurrera eramaterako orduan, inkluso entzuterako eta ikusterako orduan, ez? Geroz eta gustorago ikusten zaituztegu eta nik uste dut kanpotik ere entzuterako orduan nabaritzen dela pilo bat, ez? Zenpolita! Super ondo egiten duzuen. Hori ere entzulek esan barko dute ea zentzuten den, ea bertzen zaigun, ea sartu txalo bat gehiegi gutxiegi hitz egiten dugun. Eta egia da, azkenengo kapitula zuetzun dela, baina, karo, errastasuna izan zen, Marianito kontua, Osea, hori ere, errastasun bat izan zen, gainerak ererekin konfiantza handia dugula guztiok eta horrela, eta nire adibidez horretan, naiz eta hasiera batean, Kriston Perez eman zian iteak, osea, ia guztiak bezala, elkarrizketa aurrera egin ahala, super gustorago nintzen, oso ondo pasatu nuen, eta oso guai egon zen, egia esan da, bueno, danak bezala, ez? Baina hori, egingo dugun remember de cada entrevista. Venga. Venga, bai. Horatu behar dugu rollo... Telebista, bakatu ez sinadurarik ez dugu. Baina saiatu behar gara gogoratzen, baina gero bilatu behar dugu bakoitzan anekdota bat. Venga hori, eta momenturik onenak, edo txarrenak. Ni daukat momentu bat, hemen, grabatuta. Venga, bota. Oso ondo egon zen, Paul Urquijori egin genion elkarrizketa, ez dakik gogoratzen duzuen, egin genuen hemen justo parkean, super giro polita, eguzkia, super interesgarria, eguzkia, eta de repente... Eta traktore batzuetan nigo bari Eta, egon zen hor... Baina ez izan horrela, izan zen gehiago. Eta, baina, bueno, Eran izilik eta gero ya... Nekien, claro, venga, ez izan horrek sortea ematen. Txori batek kaka egin dit, no sé, baina espero dut azterketarako sortea izan. Botera, erortzen zaizula. Eta begiratu nuen, egiko pizkatorla, digo, bale, da bestak entzen. Eta sortea hemen zidan azterketarako, esan nuen. Espero dut sortea izatea azterketarako. Ba, eman zidan, bai? Ja, naiz lizenziada, osa que oso ondo. Podcastak grabatu ditugun bitartean gertatu dira gauza asko ere, ikasketetan, lanean, tal, hasta, bueno, lesioak eta holako gauza dira.
Urtebetek askotarako ematen du. Daukazu beste anekdotaren bat? Ni daukat beste. Nire gustatu zitzaidan Martxoak 3ko podcasta, orokorra, izan zen urro guztute dela, geunden Amaiur eta biok Horregatik bereziki, ez? arlo teknikoa ginen Amaiur eta biok, iritsi ginen lekura ez genekien nola konektatzen ziren gauzak, ez genekien praktikamente ezer, eta sorte auki genuen beste pertsona bat iritsi zela esternoa, eta salbatu zigula podcasta, eta gainera izan zen kuriosoa lekua, kale erdian, kotxeak, jendea bozinarekin pitatzen, Gero jendea atzetik pasatzen. ezagun asko pasa ziren ere. Bai, izan zen como leku oso kuriosoa. Bai, eta hala ere izan zen, igual da, elkarrizketa luzeenetariko bat, ez? So, como gonbidatuak gustora egon ziren, anekdota edo berezitasun pila bat kontatu zituztena, eta gure hor pixka daunden, bueno, ber nola enkajatu, oso ondo auzoarekin, ez dakiz zer, bestea, eta hala ere, osea, trama guzti horren ostean nire horrekin goratu naiz. Joan ginela mendik gauza elkartetik gauzaz bete eta... Sin más, igande bat zen. Kargatu genuela dena kotxean. Mikrofonoa, nola kunitzetzu. Bueno, lortu genuen. Ja, zuetze honde. Orduan hori ere, nik badut oso hori itzapen hona horretaz. Ez dakit, zein gehiago, asko, ez? No sé. Ni oroitzapen... bueno, igual ez hain on bat. Que frío. Bueno, que puto frío. Bai, egun horretan otzandia pasa genuen, txagoteguna. Pero bueno, no era eso. Eta da, plantoiak ere izan ditugula, justo egunean bertan grabatzerako momentuan, indartxun hitz egiten ari ginen elkarrizketa grabatzeko. Eta esan zuten. Baina Nor? pertsona aleatoria bat, ez indartzuko norbait. Ez. Hori. Hori da, ja, gaine. Ez da etorri, Barkatu, ez ez dakit zen eduzu. Bai, oso hori izan zen, oso... zizaren hitz egiten. Osa, geunden ja danak batuta, indartzu tabernan gelditu ginen berarekin, danak batuta, ni gainera gogoratzen nahi sukarrarekin nengoela, gelditu nintzen hor, eta tipoak azkenengo momentuan, esan zigun ezin zuela, eta, bueno, jaz genuen ditu berriro, claro, aquí trena bakarri pasatzen da aldi baten, ez bitan. Salto la fama, bakarrik pein. Hori da. Ya está. Bai. Hortik aparte, gainontzeko gonbidatu guztiekin super ondo. Bai. Nagorek adibidez, bigarren denboraldi honetan, Nagorek utzi zigun hor palmerita batzuk, ez? Bere kontuekin, bere txokoan egon ginen, bere taierrean, zeramika egiten utzi zigun. Eskerrik asko Nagore. Egin zuten jarroi superpolitak, ez ere urrok. Bueltatu beharko ginateke berriro, Egin genuen zeramika tailer bat, eta horko obrak, esango dugu, ziren bereziki onak izan, Ez dira saldu, ez? Arte abstrakto. Nagorek aprobetxatu ditu berriro, bere gauzak egiteko. Kiobak egin zuen zenizero bat, uste dut. Hautxontzia barkatu. Eta besteok uste dut. Maiurrek egin zuen zeozer txukuna ez. Beste guztio... Baina guai egon zen. Zornoa erabiltzea, ez dakizer. Super guai. Bai, eta gero sosketa itzela izan genuen. Asmoa genukala, gonbidatu bakoitzeko sosketa bat egitera. Eta kerejatuk zesan zuen, kantzontxillo batzuk edo zesan zuen, sosketatuko zuela. Ez genuen egin azkenean. Baina ez dugu aurrera egin. Nagorek prestatu beharko lituzke bestela. Bai. Ni beste behin gogoratzen dut, beste anekdota bat, eski orain burura etorri zain. Eta niretzako da gehiago, jendeak ez duela kulertzen zer den elkarrizketa bat egiten egotea eta kamera baten aurrean egotea. Kendela indartxun grabatzen, indartxukoekin gainera, eta grabatzen eta derrepente etorri zen gizon bat, eta hasi zen agurtzen elkarrizketatuak. Eta zen baina, elkarrizketa baten erdean gaude. Bueno, erditik pasatu jo, ala, venga, pues nada, fiesta aquí. Bai, nik uste dut direla podcastaren handikapak, ez? En plan, rollo, lehenik eta behin kalean gaude. Bueno, gaurkoan ez, hobeto agian kalean egongo bagina, ez? Gaur gaude sauna batean. Baina kanpoan gradu bat egiten du, eta hemen 40, orduan. Hotz nahikoa pasatu dugu podcasta grabatzen. Hori da. Elkarrizketa aurrera egin ahala, geroz eta gorriago jarriko gara, ez? Bakoitzakat, amaituko dugu belarriekin kriston gorriak eta horrela. Baina ez hori, lehenengo hotza, kalean egonda, hotza, soinua,
ezagunak pasatzea, eta hori jendeak azkenean, pues hori ikusten zaitu, ez dakiz ari zararen egiten, porque agian, ikusten baduzu teleberriko tipa horrela, kaixo egunon, gaurkoan ez dakize, pues vale, igual no le saludas, ¿sabes? Baina ikusten gaituztegu, gaudela gazteak, ze hostia egingo dira hau egiten, ez? En plan, eta, apa, eta ja, en plan, kaixo, eta bueno, kere jazuk adibidez aurrekoan ere, zelan agurtzen zituen bere ikasle guztiak, kaixo, bai, urrengo gunean tal, osea, hori da ere, handikapa eta alde batetik ere pues, naturaltasun horri, ematen digun naturaltasun hori. Eta nik uste ere horretara ohitu behar izan garela, porque, bueno, lehenkiobak esan du prestatu behar genuela dena superondo eta ekarri behar genuela dena superitxita, baina hori uste dute podcastaren edo irratsaio baten, ez dakit, pues ezaguarri batera izan behar dela pixkat espontaneidadea edo naturaltasuna eta, pues, sin más, ateratzea gaiak, gertatzea gauzak eta horrek eramaten diola pixkat. Eta berez dugula beste aukera askorik. Daukagu hor proiektu bat, zurro, estudioa sortzea hemen Gazalbiden, ez dakiz zer, baina momentuz... Kontatu. Oraindik ez digute subentziorik eman, orduan... Bai, a ber, eske proiektu asko daude osoan. Kontua da Iñigok ez dizkigula utzi nahi egiten. Eta horren momentuan planteatu zen, hemen Gazalbiden badaude lokaltxo batzuk horrela, utxik, erabilerarik gabe, eta claro, erabilerarik gabeko espazioak, pues... Lokaltxo. Lokaltxo, ez? Bai. Eta komentatu genuen, pues egunen batean igual pasatu alginela apurratxukundu eta bertan egin estudio txiki bat. Baina ez dute oso bideragarri ikusi por lo que sea. Bai, a ber... Neoiekin eta, Sí, guapo, neoiak... neoiekin. Leoiekin. A ver, Ez, igual hasieran ez dugu esan, irratsaioa edo Etxegorria podcasta edo ditu nahi diegun bezala, badela usuan daukagun proiektu bat, baina ez dela bakarra ere, ez? Eta ez dakit, bueno, ideiak edo gure imaginarioan gauza asko sartzen direla, batzuetan eskara iristen guztietara, baina helburua dela oso orokorra, baina bat eta bakarra, ez? Auzoari eskaini ahal izatea, espazio, parte hartze, eremu ezberdinak, elkar ezagutzeko, harremantzeko, eta pixka bat, hori ez, komunitate izaera hori sendotzeko. Eta hortik, hori ez, joan direla kontu edo proiektu ezberdinak sortzen, hau da, horietako bat, baina, bueno, ez da bakarra. Hori kontatu nahi baduzue TKS-etik sortze dituzuen beste proiektu batzuk, adibidez, hor dagoen aldizkari bat, ez? Ez baite aldizkaria. Erakutsi kamarari, Iñigo, mesedez. Gero, egin behar duzu hemen edizioan, egin zoom bat, ona? Bale. Abizan zen, okerrez banago, abizan zen podcastarekin batera sortu zen beste proiektua, ez? Ez? Bai. Bai, pues duela Urte bete, hasi zineten. Duela urte betera hasi ginen 3 hilabetero ateratzen aldizkari bat. Pues hori, kultura saretu izena duena, eta bertan sartzen dira pues, auzoko jende ezberdinak egindako gomendioak, bai sinema, bai jolas, edo liburuenak. Eta adibidez azken aldizkari honetan, Luis Dorauko ikasleek egin dituzte gomendioak, eta denbora pasak. Batzuk gaizki daudela, beste batzuk ondo. Baina hori, oso ideia guapoa dela ere, auzoan hori kultura sustatzeko, eta nahizik eta inbertsio potente izan bai lan aldetik bai ekonomikoki, nik uste merezi duela. Eta non eskura daiteke olako aldizkari bat? Auzoa kantarin eukitzen ditugu, eta gero auzoetako leku ezberdinetan, ikastetxetan, etxe gorrin, auzo elkartean, eta leku ezberdinetan ere, hori. Eta horri zuen aletxoa jarri, dirua eman... Bai, normalan saiatzen gara eukitzen auzo elkartean eta ikastetxeetan, normalean gomendioak ematen dituzte, eta gero azalduko dugun Txagoko tabernazereko taberna desberdinetan, ez? Eta Bizan ere, hori da, Bizaneko ere parte hartzen dute. Honi gehitzeko bakarrik azkeneko gauza bat, oso lotuta dago kultura saretu aldizkariarekin. Azkenean kultura proiektua ez da bakarrik izan kultura saretu aldizkaria. Horren baitan ere kokatzen da, herri-liburutegi txiki bat. Ari garela momentu honetan Luis Dorau ikastetxean egiten aste artero, baina Bizanen ere hilabetean behin gerturatzen gara, bertan liburu desberdinekin. Eskuratzeko aukerarekin, saiatzen gara kultura saretu gomendatzen diren liburuetako batzuk aukeratzen eta lortzen, gero eskin izateko, bai kasu honetan, umeek gomendatzen dituzten, umen artean eskuratu izateko, baina baita
auzoko beste pertsonek eskaintzen dituztenak edo gomendatzen dituztenak eskuragarri izateko, eta modu horretan kulturaren erabilera eta gertutasuna logika kapitalista edo kapital horretatik ateratzeko, ez? Orduan apurua lotzagatik biak ez proiektu bakar bat bezala, zela aldizkari ateratzen dugula eta ez dugula beste edik egiten, baizik eta baita badaukala horratzetik beste nolako sustengu edo beste aportazio bat, ez? Orduan, liburu doaitzak baldin baditu norbaitek, idatzi, jarri gurekin harremanetan... Eta inigo joango da bila eskeskatu. Exactamente. Ja, aportatu granito de arena, ez? Hori da. Ez, baina hori egia da, hori, zuen aldetik, zorionak, egiten dituzuen, auzoarentzat egiten dituzuen hainbat kontu ezberdinengatik, eta hori, hau da proiektu bat, non auzoa hitz egiten dugunez, baina, bueno, gero atzetik hainbeste gauza dauden, adibidez, taberna sari horretaz, nebuz hitz egin, urro? Bai, horre azkenean planteatzen zena zen auzoan taberna desberdinak ditugula, baina egia da auzoa ere banatuta dagoela espazio desberdinetan, eta haien artean ere harreman gutxi izan dutela, ez? Eta egia da auzo giroa sustatzerako orduan beste ekimen batzuen artean, tabernetan eskaintza desberdinak egiteko aukera ere beti planteatu izan dela. Orduan hori apurua dinamizatzeko eta apurat sare horren baitan ere auzo sentimendu hori edo auzo pertenentzia sentimendu hori zabaltzeko, taberna sare baten hastapenetan gaude, egia da badaudela ja taberna batzuk idetuta, baina orain hemendik aurrera da dinamika mankomunak aurrera eramateko apostua, eta beraiek ere apur bat sare horren baitan aportazio txikiak egitera eta etorkizun batean autonomiaz lan egitera, eta momentu honetan gure partetik behintzat ekimen desberdinak planteatzen ditugu, adibidez eta gertu izango dugulako Santa Gedagunean ateratzen gara auzotik kantatzera eta apur bat hitzartutako edo parte hartzen duten tabernekin ekimentxo desberdinak edo parte hartze desberdinak egiten dituzte, eta justo orain pasatu berri den gabonetan ere taberna horien aportazioarekin saski bat zozketatu da. Problema matematiko bat ebatzi ostean, eta nik uste dinamika horiekin jarraitzeko asmoa dugula mendik aurrera ere, ez? Bai, hori da. Bai, eta gero baditugu beste dinamika txiki batzuk ere, adibidez txagotu edo alakoak ez dakit komentatu nahi duzuen zeu zuek. Bai, venga, Iñigo. Saldu txagotu. Por petición popular. Aipatu dugu txagotu ere. Txagotu ere. Txagotu zaten dugun bakoitzen jarri behar dugula Marlu Herri bidea. Ay, Dios. Frío. Egia da, kristo notzari. Bueno, eta amaiurrena ere erraldoiak ikusten dituenean. Proba, erraldoiak! Erraldoia. Ez dakiten entzat, zuzeneko grabazio bat genuen, zuzeneko podcast bat genuen txagotu egunean, izan zela aurreko urtean martxo aldera edo horrela, ez? Bai, martxoan. Eta, atera genituen toma faltsu nahiko baliotsuak, ez? Sí, egun guztietatik ateralko genituzke toma faltsu. Ja, inbarko genunke hori, Desente. Gehiegi igual, ez. Igual toma faltsu gehiago que podcasta bera. Bai, eta hori txagotu dela martxoan egiten dugun jaialdi auzo egun bat, azken 3 urtetan uste dut egin dugula. Eta hori egun osoko egitarago antolatzen dugula, goizetik hasita ikastetxeetan bizanekin eta bar. Eta iaz aprobetxatu genuela zuzeneko programa bat egiteko, hasi que aurten ere pentsatu beharko dugula zeo zer. Oraindik ez diogu forma eman egunari, eta hori hurrengo astetan egongo gara bilera irekiak egiten, jende ezberdinarekin, forma emateko apur bat honi. Eta hori. Animatu parte hartzera, norbait animatzen bada, super gonbidatuta dago. Ez? Eta gero, jendeari interesatzen zaiona, porque ni beti esaten dudanean, ari gara podcast bat egiten, tal, beti esaten dut, sí, los chavales estos de los barrios que organizan las fiestas, ¿es? Porque pizkat hortik hasi zen TKS, ¿es? Nik ulertuta dudanetik, behintzat. Orduan azaldu pizkat, los chavales estos que organizan las fiestas. Los chavales. Esaldi horrekin da, entre 20 y 65 años. Inga, ezakit, esaldu zuek. Venga, vale. Venga, el chaval que organiza las fiestas. El chaval que es el chaval. No. El que era chaval... Gero dago anekdota, Dago anekdota. Ez, bai, kontua da auzoan ja urtetxo batzu dara matzagula auzoko jaiak antolatzen, ez? Auzo honetan ere etzegoen bereziki hori esaten dugun auzo girorik, auzo mugimendu handirik. Eta lehenengo sortu zen
mugimendua izan zen auzoko jaien baitan, ez? Eta ja urte batzuen baitan, eta ja nik uste dut nahiko finkatuta, edo nahiko referentzialak ziren osoaren baitan auzoko jaiak beraiek, nabaritu genuen edo konturatu ginen, edo hausnarketa baten ostean, planteatu genuen auzoko jaietatik aratako gauza gutxi egitea lortzen genuela, ez? Eta bereziki auzoko jaiak ere oso perfilatuta zeudela jende gaztearentzako eskintzan, ez? Eta atera nahi genuela apur bat hortik, jende nagusiagoarekin, gazteekin, umeekin, guztiekin batera egiteko ekimenak planteatu, eta hausnarketa horren baitan dinamika bati hasiera eman genion, eta dinamika horren amaieran komunitate sarearen sorkuntzarekin amaitu genuen, ez? Eta hortik gero datoz, apur bat ambiente festibo konkretu horretatik ateratzeko, edo gazteentzako bakarrik dirudien eskintza horretatik ateratzeko gorti dator ere auzo egunaren planteamendua, hilago dela modu parte hartzaileago batean sortzen den ekimen bat, eta auzotik eta auzoarentzako, eta bereziki errotuagoa izan nahi duen egun bat, baina baita hemen podcasta bezalako dinamikak, edo taberna sarea, edo bestelako orain ere Luis Dorauko ikasleekin egiten ari garen dinamika desberdinak, bizanekin, ez? Baditugu ere harreman sare hori sustatzen eta sortzen ari garen dinamika desberdinak, ez? Bai, eta guzti horren, ezakit, ez? Buelta edo zirkulua edo izan da ere, beste jende batentzak geroz eta referentzialagoak edo gertukoagoak bilakatu direla jaiak, azkenengo urteetan, nahiz eta horrez, como pandemia ostetik ere arraroa izan den itzulera hori edo, baina bai, buelta edo ekarpena izan da, ez? Bai tabernentzat, bai beste komertzio auzokide batzuentzat, ikastetxeentzat eta ere gertukoagoak egin direla jaiak, eta bueno, aurtengo berezitasuna, zein da, jaiekiko? Spoiler! 20 urte betetzen ditugula. El bebé mayor de edad. Bai, 20 urten. Ez da makabara. Prestatu beharko duzue zerbait, ez? Dugu. Ahora ya no son los chavales, son las chavalas. Las chavalillas. Las chavalas. Aprobetxatzen dugu gonbitea luzaltzeko, txagoko jaietan antolatzeko eta nahi dituzuen proposamen guztiak egiteko, mundu guztia ongi etorria. Bai, zuentzat ere dugu, ez? Hori da, dugu da guztiontzat. Bai antolatzen, bai egunetan bertan parte hartzen, así que hori, mundu guztia txagora 20 urte betetzen ditugula. Zorionak, guztioi. Menere txaloak sartu. Urrau. Edizio asko. Zorionak ere gure proiektuari urtebete egin duelako, ez? Beste txalo batzuk hemen ere. Eta bueno, hori ere galdetzea, zuentzat, adibidez, ez? Zeintzuk izan dire momenturik onenak, noiztik jarraitzen gaituzue. Proposamene bat duzuen, norbait elkarrizketatzeko. Hori da, jende asko gainera beti esaten du, elkarrizketatu barko zenukete, ez dakit nori, tal. Esan hori. Esan, eman, bota proposamena, idatzi Instagramera, Iñigo presta bongo da, erantzuteko. Eta norbaitek etorri nahi badu, ongi etorriak zarete, edonor. Bueno, tampoco, es verdad. Edonor tampoco. Del rollo. Eta, bueno, pues, horrela utziko dugu, ez? Espero dugu urrok turra askoen banez izana, eta... Turro, como el crejazu, ez zuela friturra, zu turro. Ondo gonzarete, gustora gonzarete? Bai. Errako irradutan beti gustora, bai, esan. Nire habitat naturala. Eta guk espero dugu, pues, kamara aurrean gehiagotan agertzeko gogoak izatea. Nik eske justo ezin dut, dentista daukat, egun egiten. Nik entrenamendua. Opa, bai adarro, Bai adarro. Bueno, besterik superpostora, Eskerrik asko hor jarraitzeagatik. Hori da, gurekin urte bete egoteagatik. Eta espero dugu gehiago izatea. Bai. Esker.